Goizeko 8:28 gaur gurekin elkarrezketaren tartean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkidea eta trantzizio ekologikorako idazkaria. Egun on deizula, Otero jauna. Kaixo, egun on. Ongi etorri Euskadi Irratira. Eta azteko barkamena eskatu nahiko nizuke, izan ditugun arazo teknikoak tartean direla, eta zure alegina eskertu ere bai. Pentsatzen dugu interesarekin, jarraitzen ari zarela Dubainin egiten ari diren COP28 klimaren goi bilera, ze balorazio egiten duzu, orain arte entzundakoaz, eta zer espero duzu, aterako dela azkenean bertatik? Bueno, uste bi gauza dela estimara garri ez da, alde batetik, ba, bueno, negozizio ofizialak edo gertatzen ari direnak, eta hainbat herrialdeek eta erakutsi dituzten konpromisoa batez ere, herrialde txiroen entzako, ba, bueno, jarri behar diren funtsak eta bar, horren inguruan, bueno, beti ere gutxi da, baina hor konpromiso batzuk sortzen ari dira, baina ikuste dut, azpimarra garri dena edo lerro buru nagusiena ateratzen zaigula, ba, bueno, ba, koparen zuzendariaren ba, deklarazio famatu hauek, ez da, ba, pixka bat, aldaketa klimatikoa dira, ba, zalantzan jarriz, eta baliabide fosilien aldeko apostua eginez, eta bar, ez da, bueno, espero ziteke dutako aizan, egin den lekuan eginda, zenian, bueno, estatu petrolero bat da, eta koparen burua ere, ba, bueno, enpresa petrolero baten burua da, eta espero ziteke, bueno, labait ere esku hartze bat izatea, ba, lobi fosilistaren aldetik, ez da, baina, bueno, hainbesteraino iristea, ba, agerian guzterate, ba, bueno, ba, baliabide fosilia bultzatzen dituztenek, ba, ez dutela hau benetan serio hartzen, ba, tenen hori da erakutsen dena, ez da, eta azkenea, ba, COP sistema bera ere, ba, bueno, ba, niko desprestigetua klimategoen, ez da lortze, dinoiz nahikorik, ba, aurten oraindikare eta gehiago, ez da. Asko kizan ere badu sentsazioa, ez, mota hoetako goibiek ezer gutxirako balio dutela praktikan, ba, helburuak beti premien eta munduak dituen behar izanen oso azpitik geratzen direlako, munduko agintariak biltzen dituen foro baten espada, nola bideratu liteke beste lauzi hau? Bueno, baina eske kontua da hori beharrezkoa dela, hau da argi dago, o sea, zeo bi molekulak edozen planetan edozen puntutatik bidalita ere ba, pilatzen dirala eta negutegi efektuzko gazak eta ondorioz berotze globala etortzen dela, eta beraz nazioarteko kontzertazio bat behar da eta ezin da arlo hori edo esparlo hori abandonatu. Hau da, nazioartean presioa egin behar da, herrialdeak batzuk beste begira eta batzuk besteak estutuz. Eta, bueno, ezin da abandonatu parte hori. Egia da, hor esaten eta egiten dena zaparte, egiten dena zaparte, ba, maila instituzional eta pertsonal guztietan badagola zeregin asko, eta bai herrietatik hasi, nobe buruetik hasi, eta estatu mailako eta erregio mailako neurriak hartzea eta hor burrukatzea ere oso garrantzitsua da. Beraz, bueno, ba esketena egin behar da. Guterresek nazio batuen zuzendari orokorrak duela gutxi argi esan zuen. Hain premiazkoa da egoera, egin behar degula dena, egin behar degula denok eta egin behar degula dena batera. Gurera etorrita, trantzizio energetikoaren lege aurrera ateratzeko asmoa, agertu du Eusko Jaurlaritzak lehentasunen artean, kokatu zuen hezkuntza legearekin batera. Nola doa sartu emanak Eusko Legebiltzarrean? Bueno, ba, kezkarekin bizitzen aigea, eta ikusten dugu legealdia amaiteko zantzua gero eta nabarmenagoak direla, eta oraindik klima aldaketaren eta transizio energetikoaren legea, ba, zuzenketak sartzearen epean dago, gero seguruna etorriko dira osoko zuzenketak, ponentzia osatu behar da, beraz denboraz oso larri gabiltza, uste dut esportu oso handia egin beharko degula guztiok legea aurrera ateratzeko, zen naiz eta gauza kaskarkoan, hau otsaila erdira arte edo gutxienez gongo litzaiguke, eta ez dakigu legealdiak horraino iraungo duen, ez da? Guretako lege funtsezkoa da, hori hor ez dago inongo zalantzarik, eta legealdi honetako erronka eta helbururik nagusienetakoa izan behar zuen lege hau onartzea, ez bakarrik lege hau onartzea, eta alik eta indar politiko gehienen bultzadarekin, laguntzarekin etortzea, ez dara hartu behar, Nafarroko legetik gatu zela, eta Nafarroan aho bat ez onartu zela klimaren eta transizio energetikoaren legea, eta garrantzia erabatekoa.
Denboraz, justu samar, edukiari dagokionez, zer diozu, Otero jauna, duela gutxi irakurri baitizugu hartarazten lege hori aurrera ateratzea porrota izango litzatekela, eta aurrera ateratzekotan goitik berako aldaketa sakona beharko lukeela Jaurlaritzak onartutakoak? Bai, nik uste dut oso argi da, dagoela, hau, legealdi honetako lege garrantzitsuenez bada, garrantzitsuenetarikoa, eta datozen urte eta markara bat entzatuko dituen legea dela, eta beraz, zentzu horretan, gainera kontutan hartuta, legealdi honetan, jeltzale eta sozialistek, gehiengoz absolutua ere izan dutela, ba, lege hau aurrera atera gabe amaitzea, ba, nire ustez, pues, porrot politiko nabarmen eta ondia da, ezta? A ber, hemen zein da kontua, ba, aurkeztu dutela lege bat, ba, edukien aldetik oso oso pobrea dela, oso tristea dela, oso ambiziorik gabeko legea dela, eta hori oso argi ikusi da, ba, agerraldietan, ba, deitu ditugun aditu guztiek edo egia guztiek oso argi utzi dute, ba, 2023 urtean ezin dela onartu aldaketa klimatikoaren lege bat, zera 2030 urterako helbururik hartzen ez duena, ambiziorik ez duena, neurri zehatzik apenas ez duena, eta bat, ez da, beraz, horregatik esaten dugu, ba, legeari, ba, erabateko buelta eman behar zaion, eta gu, zentzu horretan, bueno, ba, arduraz ari gea, eta zuzenketa asko aurkeztuko ditugu, ahoz behintzat, sozialistek bereziki, baino, jantzalek ere esan dute, bueno, ba, agian, Nafarroako legea, referente bat izan daitekela, eta edukietan, ba, bueno, ba, alegin bat egiteko, operak ikusten dituztela. Gero, noraino joango den, ikusiko da, ez? Begira zer gastatu da hezkuntza legearekin. Ba, akordio zabal batzuetatik abiatu genuen legealdia, urteetan hori biri gara lanean, eta azkenean, bueno, ikuspuntu baztertzaile batekin, ba, Euskal Herria Bildu kanpoan usteko alegin batzuk egin dira, eta sozialistek, adibidez, ba, bueno, arrotasunez esaten dute gu kanpoan geratu garen, eta eskema baztertzaile horiek ditu behar ditugu, guk gure borondatea hor daukagu, eta betxo iragarri dezaket osoko zuzenketa ez dugula aurkeztuko, iruditzen zaigulako naiz eta gaur egun mai gainean daukagun, ba, testu legegilea txarra den, ba, uste dugu legea atzera botatzea elitzateke da albiste ona izango, baizik eta legea, ba, tramite parlamentarioan erabat eraldatzea, baizik hor eskema horrekin jokatzen ari gara gu. Berriztagarriei dagokienez, nola bideratu behar dira zure ustez energia berriztagarriak, horre ere badaudelako ikuspuntu kontrajarriak, esaterako ba, eolikoekin protesta ugari ikusten ari gara, batez ere asteburuetan eolikoen kontra protesta egiten dutenei zer esango zenieke? Bueno, zer esango nieke baino, esaten ari naiz, azkenean, ba, bueno, azken urte honetan, urte pasatxo honetan, ba, imat, mainguru, ba, partekatu ditugu, imat aukera izan ditugu, ba, gauzak aztatzeko, eta, bueno, bukere nola gauzak nola ikusten dugun, ba, azaltzeko, ez da, behar, hemen, larrialdi klimatiko egoera batean gaude, eta larrialdi klimatiko egoera, hau batez ere dator, baliabide fosiletatik, edo baliabide fosilekin betetzen ditugulako gure behar energetiko guztiak, ez? Azken datuen arabera, 180 baino gehiago baliabide fosilak dira. Beraz, baliabide fosilak ekuaziotik kendu behar dira, hori bai ala bai egin behar dugu, asko zer energia gutxiago kontsumitu, eta aldi berean energia berriztagarriak asko eta azkar sartu gure mix energetikoan, edo gure kontsumo energetikoan. Egia da, gero, ba, bueno, arazoak daudela, ma, fotovoltaika asko jartzen mali madutu, ba, lurralde okupatzen duzu, eta, bueno, eolikoak ba, jartzen mali madutu, egia horrekoan, da, ba, mendigueltan, ba, horrek ere beste arazo batzuk ekartzen dituela, bai paisaiaren inguruan, bai biodiversitatearen inguruko arrisku batzuk, ezta? Orduan, hori asumituen behar da? Bueno, neurri batean asumitu behar da, kontutan eukita, ba, baita ere, biodibertsitatearen aurkako elementu edo bakuri nagusiena gaur egun aldaketa klimatikoa bera dela. Eta aldaketa klimatikoa gelditzeak eskatzen digulako, ba, energia berriztagarriak aurrera eramatea. Zer esaten dugu Euskal Herria Bildutik? Bueno, aurreko urtean, aurkeztu genuen, ba, plangintza edo estrategiko bat, energiaren arloan, transizio energetikoa egiteko, eta esaten dugu, bueno, lehentasunez, ba, beste eskala batzuetako energia berriztagarrian bideratu behar dira,
horretan neurri batean ari gara, abati batzuk sartan ari gara, ba, autokonsumoaren bitartez, komunikazio energetikoan bitartez eta bat, baina kontuak argia dira, energia asko konsumitzen dugu, gure industria mugitu behar da energetikoki, gure zerbitzu publikoak mugitu behar da energetikoki, eta horrek argi uzten du, bakarrik eskala txikian eta bar, ba, ez digula ematen, beraz, eskala handiak ere, ba, jarri beharko ditugu, hori gauza bat da, beste gauza bat da, ea nola egiten den, ezta? Zer nola egiten den, hor asko dago jokoan. Ea, olitzaio fotovoltaiko handiaren sustatzaileak, gauza ondo egiten dituzten, herritarren sensibilitateari erantzuten dioten, ea malgutasunarekin jokatzen duten, eta batez ere, ikuste hemen dagoela gauko nagusietako bat, ea energia hori, nork, nola eta zertarako bideratuko duen, zer prezioetan bideratuko duen, energia hori ekoiztaren onurak ea herritar guztien gana iritsiko diren, edo ez, nik uste eredu oso bat dagoela jokoan orain eta transizio energetiko egiteakin batera, eta uste dut bidaia, transizio energetikoen bidaia aprobetxetu beharko genukela, energia demokratizatzeko, eta energiaren irabazia guztion zateltzeko. Hezkuntza legea aipatu duzu, aurrekontuak ere bai, hainbat bozketa esanguratsu izango dira urte amaitu orduko, hauteskundeak gertu ikusteak baldintzatu du zuen eta besteen jarrera? Bueno, asko esan dute hori jertzale, kasi eratik nik uste dut ere, ikutzuketela asmoa hundirik akordietara iristeko, guk esan digegu, bai pribatuan eta bai publikoki, esan dugu guk aurrekontu eztabaida beste urtentan bezala hartzen genuela, hau da, ikusten ari garela, ba, bueno, egiturazko arazoak pilatzen ari zizkigula, metatzen ari zizkigula, eta aurrekontuak baliatu behar dituzkela, nolabait ere politika publikoekin, ba beste norabide politiko bat eta presupuestario bat eramateko gainean ditugun arazo handi horietara, ezta? Eta zentzu horretan ere realismotik baita ere, diru kopuru batzuk eta arlo estrategiko batzuk ikutzen ditugu gure zuzenketekin edo gure proposamenekin. Duela bi urte, iritsi ginen akorde batetara, 2021ko aurrekontu bat onartzeko, eta eskema gure partetik ez da aldatu. Beraz, nik esango nukena da, hemen borondate falta edo beste leku batean egon dela, eta, bueno, pixka bat harritu gaitu, iritsi zintezke akorde batetara, edo ez, baino, gutxienez, pixka bat egite egitera, eta proposamenak, ea, zein dan gehiegi edo non dagoen bakoitzaren boak eta gara, baina hori ere ez dute nahi. Ez da aleginik ere egin? Ez dute aleginik ere egin, zelen da bitiko proposan bidali genienean, erantzuna medioen bitartez jaso genuen lendabitik, esan ez, ez dute nahi ikusten aukerarik, eta, ez dira, realistak gure proposamenak eta bar, eta esan dira, zelan bezala, horrein bi urteko logika garrina jarraitzen zutenak. Beraz, nik uste dut, guri esan bai, hauteskundei begira, dela, nik uste bere, egon direla hauteskundei begira, guen begira goza. Eino, Urkullu lehendakariak dio, oraindik asko dagoela egiteko, eta badaukala asmoa berak jarraitzeko? Bueno, hori bere eskuetan dago, ez? O, prinzipioz bere eskuetan dago, gero ikusi behar da, ea, presioa jasaten dituen, edo zen nolako presioa jasango dituen, bai alderdiarenak, bai medioen partetik, bai herritarren partetik, zen nola baitere, behin jakin da, bera, Euskadi buru bat arre, bera baztertu duela, horrengo legea aldirako, ea nola baitere, horrein somatzen den interinitate egoera hori gehiagiteko aukerat bagituen edo ez, eta nik, lehena zegin dugu, transizio energetiko eta aldaketa klimatikoaren legea, hor dago pendiente, adibidez, hau da, bai badaude da gauza garrantzitsuak konpontzeko, baina egia da baita ere, behin, ajotaren partetik mugimendu politiko egiten danetik aurrera, baina da, egoera pixka bat arraroa dela, eta horra baita ere, gobernua gortu baten sensazioa ematen duela gobernu honek ez. Soziometraren bigarren atala jaso berritan, hain zuzen Iñigo Urkullu lehendakariak berak jaso du balorazio handiena, herritarren partetik, bigarren Nerea Kortajarena, EH Bilduko legebiltzarkidea eta kidea, bera izango da EH Bilduren lehendakari gaia? Ai, ez dakit, badakit kuriosidea dagoela. Ez dakizu edo ez didazu esango? Jakin da ere nizuke esango seguruna, baina
Baina aitortu behar dizut ez dakidala, ez da, nik uste dut, bueno, zuzendaritzak, zuzendaritzak argi utzi du abenduan zehar egingo dela proposamen bat, hau da, prozesu irikiko dela, eta mai politikoak norbait proposatuko duela, eta hori zuzendaritzaren esku dago, eta nik uste dut, eta nera komenigarria dela, hori momentuz, prozesua hasi aurretik, hori zemata jende gutxiago egon saltza horretan, hobeto, eta gero bai, prozesu demokratikoa da ireki, Euskal Herria Bilduren hautagaia aukeratzeko guztion artean eta berresteko badagokion momentuan eta lekuan, ez da? Edozein kasutan, ni behintzat ez nago baterek eskatua, hautagaia nor izango den, hau da, proiektu politiko, kolektibo baten barruan gaude, eta hori desberdinak egon daitezke, niri dozena erdi gutxien ez okurritza dizki, paper hori oso ondo jokatuko luketenak aurrerantzean, ba atzera ere, ba, gure bozera maletza, ba, lehen dabizi maia da egiten bitatez, eta hain ere aportakarenaren bitatez, oso ondo egiten aritu den bezala. Eta. Dena den, uste duzu, emakumea izango dela, edo izan behar dela? Bueno, nik uste dut garrantzitsuena dela ikuspuntu feminista bat integratzea bere politika gintzan, ez da? Eta hori Euskal Herria Bilduk, bueno, feminismoa lehen etariko lan lerro bezala eraman du azkeneko urteetan, eta hori, bueno, gero islatu da batzuetan, edo askotan, esango nuke, zera, autarai emakumezkoetan, bai legebiltzarrean, eta bai biltzar nagusietan, eta bai udaletxeen gehiengoan, baino, bueno, ez dut uste zertan derrigor emakumea izan behar denik. Abendua aipatu duzu, abenduaren 17-rako deitu du hain zuzen EH Bilduk bere komunitatearekin urtearen balantzea egin eta etorkizuneko erronkez hitz egiteko ekitaldia izan liteke une aproposa komunitate horrekin lehendakari gaiaren izena jakinarazteko foro horretan. Bueno, ez dakit, izan daiteke, edo ez, hau da, nik dakidana da abenduan zehar egingo dena, ez dakit horretarako pentsatu edo prestatua dagoen, mintzat, bueno, Euskal Herria Bilduren komunitate politikoari, zantegu, ba, urtearen balantzea egin nahi dela, eta datorren urteari begira, nire kontatukita, autoskunde urtea izango dela, ze erronka nagusi oden, eta zertan gabiltzan, tarteka egiten dugun ariketa da, gustatzen zaigu, elkarrekin egotea, elkarri aurpegiak ikustea, ba, duela gutxi, ba, manifestazioan, Bilboko manifestazioan egin genuen bezala nazioa garela aldarrikatuz, eta hori ere, ba, bueno, beste aukera bat izango da, elkarri aurpegiak ikusteko, hortik aurrea, ba, zuzendaritzak erabakiko du, eta mai politikotik etorriko da erabakian, zehazki noiz komunikatuko den prozesuaren hasiera, eta mai politikoak ba proposatzen duen hautagaiaren ba zera ezta komunikazio hori. Azken asteetan PSOEk eta Junsek El Salvadorgo diplomazialari baten laguntzarekin abiatu duten hartu emana izan da lerroburu nagusien artean Kataluniako gatazka politikoa konpontzeko adostu dezaketen formula hori egokia izan liteke, onuragarri izan liteke ondoren Euskadiren nazio izaera aitortzeko bidean. Bueno, nik uste dut bueno, aindar korrelazioa nola geratu den ikusita legealdi honek izan beharko lukela lurraldetasunaren auziaren inguruko eztabaida zintzo bat irekitzeko eta esploratzeko ea zein aukera egon daitezke, ezta? Hortik aurrera, bueno, ireki duten bidea bitartekariaren bitartez eta nik uste baduela bere interesa, nola bitere, bueno, ba, kanpo begira da bat jartzea ba, azkenean bestela, bueno, aukera hobea dela ikusi delako, ikusiko dugu hortik ze maitza datorren, edo zein kasutan, hemen uste dut, aktore politiko asko gaudela, lurralde eztabaida hau, eta gure nazioen aitortzaren eztabaida hau mai gainean jarriko dugunak, eta uste dugu, derrigor, Madrilen eztabaidatu, erabaki, eta aurreratuko dena, ba, ikusi aurretik edo ikusten ari garen bitartean, guk hemen Euskal Herrian adostasun batzuk lortu behar ditugula eta horretarako elkarrizketa bat eta lanketa bat abiatu behar dela. Kontutan eduki estatusaren kontua azken legealdietan hemen herri alkaskatua gelditu dela, EAJak bere garaian kajoi batean ahaztua usteko bueno, borondatea erakutsi zuen eta horrela dago kajoi batean. Uste dut kajoitik dauzak ateratzeko ordua dela, eta herri hau, adostasun minimoa zute bilatzen, jarri behar dugula, gero
alden neurrian behintzat, Madrilera ahots bateratu bat emateko, ahots bateratu bat emateak asko lagunduko lukelako etorriko diren urrengo ez da baietan, ez da. Investidura saioarekin bat eginez, Ferraz inguruan ikusi ditugun irudiak ikusita, kezkatzen zaituztete, eskuin muturraren gorakada etorrote liteken, datorren lege aldirako? Bueno, ikusiko da, datorren lege aldian diozu, urrukurrean estatuan, edo... Bai. Bueno, hor dago, mehatxu oso ondia da, eta ez da bakarrik estatuko fenomeno bat, nahiz eta, bueno, estatuan bere pastikularidadeak edo erakutsi dituen, ez da, ikusiko da baita ere, datorren ekainaren bederatzean gogoratu Europako autoskunde daudela, eta ultraeskuinaren gorakada haundia egon daitekela, estatu askotan indarra eta posizioak hartzen ari direla, ez da, bueno, jendeare ikusten du gauzak eta bizala erabatondo, eta ultraeskuinak bere irten bide populista, demagogiko eta baztertzaile horiekin, ba, jende bat bere ganatzen ari da, ezta. Hori ere, Espainiar Estatuan gertatzen da, torionez Euskal Herrian oraindik oso indar txikiak dira, eta gure aleginek ingo ditugu horrela mantentzeko, baina, Estatuan mehatxu hori hor dago, ezta. Horregatik guk ere, investidoraren bueltan, esaten genuen atzen, elburu lehentasunezko elburua zela, argi ustea ultraeskuinari bidea zeiola utziko, kotuta neukita aritmetika parlamentario bat bat zegoela hori horrela adierazteko eta egiteko, eta bueno, gu pentsat logika horretan mugitu gara, bai men euskaratean, bai Madrilen eta bai edo zein lekutan, indar, antifascista edo antirreakzionario bat garrila ere, modu argian, gantziz. Ba, Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkidea eta trantzizio ekologikorako idazkaria, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian egoteagatik, bereziki eskertzen dizut gaur elkarrizketa egiteko ahalegina. Vale, suene. Nahi duzun arte.